Eibar-Sax da saxo festival bat eta erresidentzia artistikoa. Europatik 8 ikasle datoz, goi mailako ikasleak, Eibarrera, eta aste batean zehar, egongo dira hemen Eibarren klasiak jasotzen, baita gurekin konbibentzian, 8 ikasle eta 7 artista. 5 saxofoi jolari, pianista bat eta dantzari bat. Orduan, hau izango zen, erresidentzia arloa eta bestea da festival. Ekartze dugu eta gaur hitz egin dugu 8 kontzertu ekartze ditugu, doako kontzertu, 8 doako kontzertu, goi mailako artistekin. Eta, esan dut, munduko saxofoilari klasiko oberena datorra Eibarrera, eta kabeza de kartel. Eta bai, 8 kontzertu, egunero 8-retan, nizpeo 8 lehen da bizi, kuriosidadia. Jendeak etortzia, espektatiba barik, edo espektatibekin, baina hori apurtzia. Edo jendeak ulertu, ala ez ulertu, egiten dana, disfrutatzia. Eta sentitzia, goi mailako artista hauek, gertu sentitzia, eta pertsona diala, aldutela beraiek galdetu, Eibarren etortzeko goguaz dauzela, baita hurren urteetan, ze gure intentzioa da urteroko zita izatea. Eta bai, sentitzia, nire nahia da Eibarko jendia sentitzia Eibar-Sax, Eibarko jendian parte dago. Bai, saxoak gaur egun arlo asko dazka, saxoa izan daiteke, ezagutzen dugu jazzean, rockean eta bluesean, baina baita musika berrian eta musika klasikoan arlo potentia daka, eta gero eta gehiago. Orduan, Eibar-Saxen ikusiko dugu, saxo performance batien barruan, musika berria, musika klasikoa, musika duo pianoarekin, saxoa elektronikarekin, kontzertu bakoitza daka personalidad completamente diferentia. Jendeak esan alda, 8 saxofoi kontzertu, baina super desberdinak izango dira. Ez da kontzertu bat, ez dira baino